Argazkia osatzeko beste puntu bat ere jarri nahi nuke mahai gainean. Gazteen Euskal Behatokiaren 2022 urteko txostenaren arabera, Gipuzkoako 25 urtetik beherako gazteak baitira, etxe bizitza bat alokatzeko edo erosteko zailtasun handienak dituztenak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari erreparatzen badiogu. Eta lupa oraindik ere gehiago jaisten baldin badugu, Gipuzkoako 25 urtetik beherako emakumeak dira zailtasun handienak dituztenak. Ez da kasualitatea Gipuzkoa izatea, Donostiako prezioak kontuan hartuta eta harriak uretara botatzean nola, ark eragindako uhinak lurralde guztiari eragiten dio, gehitu behar zaio gainera, pertsona gazte hauek enplegu prekarioak izaten dituztela kasu askotan emakumeengan soldata arrakalak zer nolako eragina duen eta beste zenbait aldagai. Gazteek bizitza proiektuak egiteko beraz zailtasunak dituzte, baina ez da gazteetara mugatzen inondik inora. Stop desauzioen bultzadaz ekarritako ekimen hau da hain zuzen ere adibidea. Eragile honek egoera zaurgarrian dauden eta adin guztietako pertsonei erreparatzen baitie eta bereziki pentsiodunen eta adineko pertsonei begiratzen die. Zaurgarrienak eta hemen berriro ere zaurgarrienak emakumeak direla azpimarratu behar dugu. Zalantzarik gabe urrats gehiago eta handiagoak eman beharko ditugula zentzu honetan baldin eta erantzunak ematen hasiko bagera guztiok bat gatozen kontu honetan. Etxebizitza arazo bat dela bai Gipuzkoan baita Euskal Herrian ere. Euskal Herria Bildu prest egongo da ekimen hauek lideratzeko eta eskuartean ditugun baliabide legal guztiak erabiltzeko eta horren lekuko gobernuan gauden udaletan ere bide horri ekiten diogula. Etxe bizitza eskubide bat delako eta eskubidea bermatzen ez den artean negozioak oso bigarren tokian geratu behar duelako.